Aurreko esten zuzen den Demi Moorrek iraztuko... Demi Moore oso Demi Moorren alde, eta nik Imanoli behin ez dakit zer gertatu jazun. zeinek esango uste nahi bizitzan, Demi Moorrek zeo zer irabaztiak urako nebela. Ba, Ghost da salbaien dan bakarra. Ghostekin danok enamorau ginen behataz. Ai, ez dakit, ez dugu buru dauka oin. Irabazi benetik The Pianisteatik, gerora ez da bela The Pianist da, ez? Pianist. Liposuk sino bat opaitzen zuen. Barkatu, baina beste premixo bat zan, Illuminati-xetara afiliatzia. Barkatu, ze da hori. Elkartu zian behin, arrasatar bat, bergarar bat eta oinatiar bat, eta, txiste txar baten hasieria muten da borrek, hau ez da, txiste baten hasieria. Ez hau arakorra da, hau podcast txar bat da. Espero egun podcast txar baten hasieria bezizatia, baina bai da, podcast baten hasieria, zeri buruzkoa, zine kontuak. Adi spoiler, eukiko dau izena, eta bertan, batetik bergararra, Nekane Muñoz, bestetik arrasatarra, Imanu Gallego, eta ni txomin oinatiarra. Txominek abizena dauka, Bai, Madina da. Vale, baina aurkezpenak egin ja, esan degun hori bai, hau argi eta garbi txibidu hasieratik, baton batek ero zeo zer esaten malen badaube, gu ez gaiela, gu ez gara adituak. Gu gara saletuak eta geure iritzisa daku. Imanol Pilimata aditu bada, zeferozetan botu amun aldau. Emun aldau ez, emoten dut. Emoten dau, adibidez. Ba hori. Ez, eta kriston, tripako minak, buruko minak, eta ezin joganak sortze doztorrak. Eta sarixak baita, segero ikusiko zer emoten dauen horrek. Eta gero kontau zer eitzen duzuen hori. Botau eta hori dan. Nik dana kontaukot, nik beti kontatzeu dana. Esan dugu izena? Adi spoiler? Adi spoiler. Adi spoiler dako izena podcast honek, eta ja lehenengo momentutik kontraesanetan jarriko gara, izan lehenengo saio honetan ingo berba Oskarren inguruan, horrezkero munduan adakitzu zeintzu dian aurtengo Oskarren irabazleak, gu korren inguruan ingo berba, datozen minutuetan. Spoiler rindau lehen abarkatu. Adi spoileria ikusiko da lehen jau orduan. Baina hola, jendiak... Zeidan izena, baina lehen jakingo. Baina spoiler bakaelako gu geu. Gauz spoilet, ez gara spoilerrak. Behin hori dana esan da, aurtengo Oskarrak. Ze pentsau xatzu? Bastante txasko, nire ustez, ez dakite. Baina Galia ala Sarixak? Sarixak. Galia, eske nik esan ikusi, nik ikusi gero urrengo gunean, irabazleak zentzuzki izan dien, eta momentu honenak, baina... TikTok belaunaldikoa. Baina Sarixak, egisa, gero ikusiko, baina indako porra horretan... Hori segun porra bat ingeben, bat ikusteko, girotzeko... Jarri geben batetik zeintzuk uste geben irabaziko ebela, eta beste batetik jarri geben zeintzuk gura geben irabaztia. Eta hemendik aurre igual kiniela bat itxena zebiako ginak, igual futbolian suerte geixo dakau. Esperotakoak ondo, asmatu itxugun ikuste dut. Sorpresak egon dia, eta netako txarrak. Nire ustez bebai txarrak. Horren inguruan ingu berba... Honez gareadoz, baina bueno. Lehenengo, orokorrian hori da, Sarixak, zer gustokin, ze zaporekin itxezaue. Egisa da, garai batian, eta 80. hamarkadan, eta 2000an hasieran be, segurozu, txomin, ze gertatzea zu? Ez badauzelako gerrako kontakizunak berdin azten dianak, baina zu jarraitu, bai. 36an... 86an... 83an barkatu. Anidosian, jarraitu. Esan gutena da, garai batian, beti gotezala pelikula hundi bat, eta gogoratu itzen pelikula bat. Batek irabaze zauen. Eta beti goten ginean, pelikula horrek kristone arrakazteuk itxe zauen, eta beti zaukaun, 3-4 eta 7 pelikula bebai, film onenak izetekotan hor kinil hortan. Eta azkenek urtitan usteot, film onena irabazten daen pelikula batzutan ez daula gogoratu iten urte batetik bestera. Nik uste arazoa onditxa dala, oindala 10 bat urtetik ona, ez dela 5 pelikula bakarrik, izendatuenen artian, beste kategoritza da honetan dauzen moan. Aktore honenak, 5 dako, emakumezko aktore honenak, 5. Pelikulatan izaleke 10 arteko kopuru bat. Eta nik uste dut horrek, bilemat, jendauela... Oskarren aurretik 2 hilabete horreikan izendatuak izan eta Galia gertabartian, ze kanpainatzar jendan eta zelako dirutzia botaten dan. Eta zenbat sari egoten dian, eta zenbat... Eta zenbat sari erosten dian, zazkenean erosik jendia Sarixak. Baina nik pertzenan aurreko premixotan adibidez, Golden Globes eta lako, egon dien beste premixotan, emango zebala pista batzuk... Oi, barkatu, Golden Globes esan dut. Igual batek ez badaki. Hemen egonda Eurozko Globuak gauza asko izan edlia, ez? Zutani, Globo nahikoak bakea. Pista asko emango zebela, zein Oskartako irosleak zentzuk izango ziren, eta uste dut, ez da lola gertau, Baina Urrezko Globoekin arazo bat dau, eta da, hor, kategoritza ezberdinak, kategoritxak biko iztu jendiala nola, bai? Eta zein bozkatzen dauen? Zenbat, 80 dinosaurio dia, ez?
Eta Ez, zabaldu zan, Oskarretan, zuk Oskar baldortu badozu, ja boskatzeko aukera daukatzu. Biratzen zau izendapena bakotzu, eta... Baina, Oskar irabazten mozu da? Oskar irabazten mozu, bai, beste bauzautzen artian. Bai. Hor, ekainean urteten da beti zerrenda bat, gero eta luzio badana gainera, eta gero eta nazioarteko bat, eta bertan zen, gonbidatu dituzte honeik, akademiako partizatera, beste gauza bada, horreik onartzia edo ez. Gonbidatu aurrek urtean sartu zeben hau, zela da, Enrique Lavín etortze jat. Produktoria, los Javisetakoa sartu zeben, hori dago hor, Javiak, bai. Eskerrak, Zure biharren abizena zein da, Euskaltzen dia? Milikuaz, patxo bat ama. Bueno, jarraitu da igur, esan du orokorria zein da. Ez que, karo, ordu erdilaku, eta ja badoiaz, eta gero eta berau dau. Bueno, orokorrian, orduen izan da pilima deskafein haua, eta oin ikusiko mouan, maitzekin bez gauz oso ados, eta guazen lehenengo desadostasunera. Pelikularik onena. Bueno, horrezan berrokat, ikusi, bik asmatu dozuela, ze txobinzuk, eta zupe esan duten anorak irabaziko zabela, egisa da. Anorak esaten dozu bakoitzen eskimal bat etorten xatu dut. Anora filmak irabaziko zabela dela. Osondo. Nik ustenen gainera, Parasitos eta beste pelikula batzuk gertatan bezala, igual Amstel Giarrek be basaukala zela baiteko aukerak, eta okerna da, gure apostua zala konklabe gubixona, eta zuk de brutalist. Bai, eta zuria de brutalist. Ez que horre gonda, ez dakite, baina... Oso bai gertau da. Bai. Oso bai gertau da, eta argi... Ez gauzlako ados, zerbait gertau da. Ez gauza doz, ez? Bueno, garengo berba konklabe nabe bai, baina ez que konklabe geratu da hor... Irabazi dau, ez da irabazi bena, baina irabazi dau beste batzu. Ja, baina anorak zer dauka, jendeak ulertzeko. Eta hemen ni bakite nekarenekin ados egongo ala, jendeak ulertzeko. Anora zer da? Pretty Woman eta Resakon en Las Vegas. Mixamontzarra Las Vegasen. Emun buelta pare bat, bai, Mixamonia oinatin. Eta plas, bota, eta irteten dana. Baina divertigarrixa da. Nere ustez ez? Da divertigarrixa. Neretako dako irakurketa bat nahiko potentia dana. Antzespenak oso onak dira. Badaki ze denporakin jokakaten dauen. Parte oso diferentia dako eta parte bakoitza dako bere funtzinua. Nik geixo espena ben. Espektatibakin. Eta utenitzen, eta izan zarezkera, kanzterren pelikula bat, tartian gertau damen, ez da, solo en casa bezalako pelikula baten gertat, zela esango zen. Home Alone. Bueno, inguan. Bueno, ez. Zebakik igual, Ego Amerikatik ikusten gaituela, mi pequeño angelito. Hain gero itxo txikia. Eta urtenitzen esan eban. Osa, urtenitzen zinetit esan eban, eski hau, zez... Ni justo kontra fanintzan, batzuk ikusi bilako, eta zan ostaliako oso txarra zala, eta zan mora ikusi daigun. Bai. Ja, baina, Sean Bakerren... Ona pentsa joaten, baina pelikulia hola orokorren... Aktoriaren inguruan onjokan gero beste gerra badaku. Baina nik Sean Bakerren pelikulak ikusitza, pentsatzen ari izango zala, denuntzia gixera ongo zala, erakutzeko zabela, eta ez da bolako ekiten? Gelditzen da oso azalien, eta da, dramedia esatia hau. Edo, onartuta dau. Denuntzia bat iken dauela, ze kontaiken daue emakume horrek zer bizi dauen, zelako bizimodua dakon, eta ikusitza inok ez lagurako bizimodu hori. Eta denuntzia bat izan bida beti kartelo batekin eta pankarta batekin, bari guztot, beste da batera egin aldala. Nik beste gauza esperonaen. Nik beste gauza esperonaen, bai, txalotzen dut, olako pelikula bat, iritsi izana Oskar Sarixetara, eta irabaz izana. Ze onjala 10 urte etzan sekula iritsiko. Iritsiko zan kriston pelikula atzar bat, kriston presupuestuakin eta jazta. Baina oinolako gauzak iristen dira. Bale, txaro garrixa da. Baina, hau izango da, koda? Hemendik 3 urtera... Koda da, azkenengo urtietan egondan hankasartzerik handixena. Barkatu guztazue. Ja, ba, eskenik ez da Eta Moonlight, beste bat? Bueno, baina Moonlight emintza beste pixu bat, dako. Historiz aldetik eta kontaiken dauen gauzen aldetik. Koda itxi dugu. Ez dakit, nire ustez pelikulan ibonbo gehiago egin jako. Hola esaten dut, eta ez dakit. Jatain, ez dakit. Nik kanezetik irabazi... Gaiela dituak, gaiela saletuak. Ez, baina kanezen zaritu izan ostian, ikustia zertzeon. Ez hori zail ofizialian... Hirugarren pelikulia, histori izan ziar, kanen eta Oskarretan pelikula honenan sari xeru baten dauela. Ez que gainera betu zelako rekorri daukida ben. Ez hori da gauzia. Osa... Ez, baina jendia pegauz asko, espero zaben, Donostia iritsi zanean... Joe! Esaten negan esatea dakan. Ez dakit betzainen Wikipediako datu pila bat, baina ez du alagorik euki. Gero ikusiko. Bueno, guazena... Ez que gehiabena jakitzia da, Walt Disneyen datu hori. Hori da, hori begiratu do. Kongelauta daula, ez da, ez? Sean Baker da, historia ziar, pelikula bakar baten gatik, Oscar geixen jaso dauen, pertsonia. Lau. Bueno, lau bera bai, pelikuliak bost, hori da.
baina... Ez que, nik izan espero? Gauza bada espero izatea edo ez izatea. Beste gauza bada pentsakia ondo dauen edo gaizki dauen. Horrekin ben nire gauza dituz. Ez que nire ustez, justo sexy, bestien artean, nik Letterboxen izan dut lehen, 6 bat jarri notzan, eta beste, de Brutalist, Konklabe, eta nire ustez peliculones. Ez que Konklabe oso polita da. Ez que oso ondo da. Ez zela dago linda eta dana. Zoragarrixa. Benetan, Anora, barkatu. Ez que, karo, ontsen abertzen du jartzen dugun asentua. Azirtik izan du, Anora. Ez dakiz esan mian eban gazu. Praktiko, porque berriz behan Anora ningu berba, segurringo tartia da. Zuzendari honena? Ez. Ai, ama. Emakumezko aktore honena inguruan. Ez. Zorbe desadostasuna dau, irukote honetan. Ez, desadostasuna dau, ez zuza desadostasuna. Eta zer da, bueno, a ver, esan zeinek irabazi da ben? Irabazi dau, Demi Moorrek ez barkatu irabazi dau, Mikey Madisonek irabazi dau Anoragatik, egisa da, igustot irurok jarri gebela, Demi Moorrek irabaztia gura gebela, eta irabaziko gebela. Espero eta gura, bixetan, dana Demi Moorrek. Eta hor ja, iritzi kontra jarrixak dauz, se merezi du Mikey Madisonek edo ez? Merezi, a ver, oso... Merezi dau edo ez? Bai, baina Demi Moorrek... A ver, pelikulia bera dalako. Pelikulia bera da. Eta, gaina ikusten dozu, eta zelako papeletxen... Claro, baiet. Ados nagorrekin. Baina Demi Moorren inguruan, inja bapatian, alako historixa bat ahi da, itzulera bat, itzulera. Demi Moore beti, barkatu goztazue, beti izan da aktore kaskarra, txarra, oso txarra. Eta injau pelikula bat, bale, ondo dau. De sustantzien gertau dana, pelikulan gertatzen dana, gertau da Oskarretan. Bai, gertau da. Eta bere mozua, eta Demi Moorren mozua, Karla Gaskonen tuitak baino kerragoa da, Naiz esaten dau. Claro. Eta nik ulertzen dut, eta gente egote, ai, Demi Moore gutxagoa. Ez da egon bihar, olako momentu eten inoiz behin. Bai, hemendik posturtera. Asko zangura dau. Inok ez balin bako esperantza idabazten dau, ez dakizeinek. Eta handik urte batzutara berriz behizendatzen dau. Eta ino horitxako arraro egin. Demi Moore, ez da aktore hon bat, ez da izan inoiz aktore hon bat, lortu dau papel hon bat, bale oso ondo, izendapena irabazi, oso ondo ez da irabazten, bat penia da, ez da beste inoiz, aukera hori ukiko. Aurreko estean zuzen den Demi Moorrek iraztuko... Demi Moore oso Demi Moorren alde, eta nik Imanoli behin ez dakit zer gertatu jazun. Zeinek esango zuten nahi bizitzan, Demi Moorrek zeo zer irabazteak gurako nebela. Eta gura neben irabaztea. Baina hoin derrepente bere inguruan inan relato eta mito hori, etxaten zaila. A ber, bada mito bat. Bada mito bat. Edo la san. La Teniente O'Neill. Eta la letra escarlata, eta... Eta Ghost. Bueno, Ghost da salbaien dan bakarra. Ghostekin danok enamorau ginen behataz. Eso binoan. Zuek be bai. Bai. Bai, txakupe. Bai. Nigu bui gol beharratik. Egondala hor bai izan dala oso polilla. Behi hori bai izan da polilla. Euskarretan egondan berraurkitze hori. Demi Moore eta Whoopi Goldberg juntauzian alfombra gorrixan. Bai, beti jende berakuak. Beti jende berakuak. Kasualidade, ez, baina, eta Leonardo DiCaprio eta Kate Winslet, eta Kate Winslet. Egonda Leonardo DiCaprio, nik ez dut ikusi argazki bat, beze irudirik. Egonda urtean euskal, ez da egon, ez que ya está, ez? Ez ba, gabil perparekin, datorren urtean uste beste pelikula batekin doiala... Me encanta, da nire aktore preferitarikoa, bai. Ez que, ez dakit, da sobrautako pizekin indiako pertsona bada. A ber, ez dut itxena da. Bai, aktore da, baina... Ai, ez dakit, Stewie buru dauka oin. Stewie. Padre de familiako. Stewie buru dauka, eta lepu aktuen jako jartzia. Tarduan gelditzen da, raro. Baina, sobrezimu zuen, esan, Manol. Nere buruaren dio dago, Titanicekua. A ber, barkatu, gainditu zazuari. Wikipedia zer dino Titanicen inguruan ekane? Ez que, a ber... Oscar geixen irabazi duen pelikulia da. Bai. Bai, baina... Eta Ben-Hur, eta El Señor de los Anillos, El Retorno del Rey. Baina hor gehientzen da Titanic, izendapen gehiago gezitulako. Ja, baina esan dugu irabazi. Bueno, vale, jarraituko aurrera. Bai, mezen. Bueno, Mikey Madison, eskrimen, lautxi iso indako mamarratxa bat izetetik, Oscar bat... urte eta Oscar bat irabazi dago. Oscar bat, baina... Oscar ape bauka
sorte txarran inguruko alako maldizinio bat, Bueno, eta hor dator urringo ikusiko. kasua, ze, bai, Adrian Brodyk irabazi da aktore honenan sarixa. Zela, berriro. Adrian Brody. Adrian Brody. Bueno, irabazi da, baina gisa da baita diozuk esan duzuna ez, Oskarra irabazi oso gazte, ze bere izan zen uste dut onjokan bedala. Gaztiena aktore honenan sarixa irabazten, eta gisa da irabazi benetik The Pianisteatik, gerora ez da bela inen. The Pianist da, ez? Pianist. The Pianist es de Peters da. Piano gotzaiak irabazi benetik, ez da binez, ebes? Bueno, bai, Manolete. Osa, esan gure... Ez que, karo, zer... Eta ontxena den papera be bastante antzerakoa da, Bai, Manolete ginez. Ez, bai, esan gure zutena da. Ez, bai, eta nahi guztu esaten asko, eta zela dako jarriak inielan? A ber, kinielan dako jarriak... Behiu. Ikusi, nik espero nauen Timotik, zebe bixok Adrian Brody. Ez que benetan ezin zen. Eta gero, nik naukan jarriak, irabaziko Adrian Brodyk, zuk Ralph Fiennes, eta zuk Adrian Brody, bai. Eta nik? Nik Adrian Brody. Bai, hemen daukatu. Ez, al revés dago. Al revés da, bai, zu Ralph Fiennes. Bai, konklabe gaitxi. Konklabe gaitxi, ze hor bai... Claro. Ralph Fiennes bai, bera Demi Moore ez. Zeatik, Demi Mooreak ez da belako inbere bizitzan pelikula hon bat. Ralph Fiennes doialako 40 urte papela hitzarrak iten, eta kutxa bat, bai, tokaitin sako. Kontraesana da, spoilerra, Oskarren inguruan gabitza, aspaldiko kontua. Ai, Oculus repara, superau. Bai, gisa, bueno, Ralph Fiennes penia munostan. Ez irabaztia. Ni penia munosten ikusenean konklaben zezartuta dauen. Hor bai munostan Eta ze gertauko zan, es que, claro, ikusitza, itxasantua zela dago non momentuan, irabazten bazeban, Oskarra, zezako zan bere diskursoa. Bueno, ez dakik guau emititzen danien zela egongo dan. Bueno, esan dugu, ontsi bertan, grabatzen garenean, dagoela hor, kilekolo. Ben, gure fina. Bueno, irabazi dagoela... Onjala urte desiente, 13 urte edo, txomi eta bixok hemen gingo zen, eta momentu hortan... Juan Pablo segundo, hil zan. Ez. Onjala urte gixo biltzen Juan Pablo. Juan Pablo segundo eta laspaldi hil zan. Francisco aukeratu zin aita esan tu, eta zu zauzen zuzenian programia iten, eta entzartu berri zanetan, esatera aita esan tu berri xatakau, da... Eta zein zan? Francisco. Ze hori izan zan, Ratzingerrek esan ebenian gehiaztan botatu dela beria. Bai, zutani, lekin eguruz berra. Baina, bueno, jarraitu daigun. Baina Ba, hori ja esan dugu, ez da? Adrian Brody oso ondo, posik gauzela irabazi dauelako. Bai, ze bigarren aukeria... markatu nien, ke berba horrena barkatu de brutaliste ikusi dugula, hasieran ze txiste itzen den bere sudurrana. Eskarauko ez daukau lezudura hundirik, ez? Esan dugu dala spoiler, Osea, konta genkela gaudolako gauzak, bai. Baina bukaeria esan barek. Hasieran esan dut. Baina esan dut, bukaeria konta barek, ez dakit dauk gauza batzuk, zuk ikusten bozu ez dakit Titanic, esan botzuk baten bati azkenian urperatu jenda, bueno. Hombre, eta gainera de brutalisten bukaerian ikustatuz ez duzula espero. Momentu baten besta. Ez, gertatu hori. Baina hasierako txiste hori zatu etzela, sudurra konpondu behar edo, bia da, medikoan ajutia do. Ja, baina, zein berai. Adrian Brody. Esaten dut, pelikula gizatia berai. Bai. Pelikula barruan, graziosua zala, momentuan barren ginuan. Hombre, bai, barreina den momentu bakarra pelikula horretan. Bai, baina, bueno, ondo Gonzala, sin más. Ya está. Bueno, eso es... Haundixenak esan ditugu. Film honena, komentau dugu emakumezko aktoria, komentau dugu gizonezko aktoria, hori txidu zuzen da isa. Hori bukaeran. Bukaeran da zuzen da isa. Taldeko aktore, gizonezko aktore onena. Kieran Culkin. Ez que torte jaten lehen izan duelako, Macaulay Culkin. Macaulay Culkin. Bueno, ba, irabazi dagoela. Danok esan gauen keiran. Ikusi oso pelikulia. Baina, nekarek ez daugura hau nik kontatzia, baina zuk, jura barizofen aldin zinun. Zein? Nekanek, jura barizofen aldin zinun. Ez uste torren izan nintzen. Ez. Hemen jarten hau, nekane muñoz, jura barizof. Bai. Bueno, berdin, jau irabazi dago Kieran Culkinek. Bai. Ez dagoetelako ikusitxa pelikulet esan eban. Badakit honek irabazikoa dela, baina, nire ustez... Baina oso graziosu izan zen bere eskertza... Bueno, graziosua... Hombre, ez dakit bere maztian dako. Zer? Hautzak arrotu ditu ez dakit bere maztian dako grazioso izan zen. Barrein dau. Hoi begisa da. No. Ja, baina eurin arteko tratu bazan. Bai, ez maz. Zangurot. Bai. Bueno. Esan ebelako, irabazten malin baben Oskarra, bere maztiek esan lotzaleko, bai, ekarriko laugarren numia. Eta horti datorren kontua,
jentia dagoelako kontra, ba, olako adierazpenak eta olako eskarizak publiko kitxeana. Eta aurreko baten gertu joako lako bai, irugarren seme da labiakin, ez? Emis irabazien, eukiko irugarren atzen. Bai, Oskar irabazien dozunean laugarren. Hori da. Eta, bai, irabazien jau. Komendexo bat, ez dut uste, bueno, ez dakit, izango anik, oina, venga, bueno, entrenau dixela, eta ya está, etroten bada, ondo, eta bestela, ba, ondo pasateko. Bueno, ikusi duzu pelikulia? Bai. Ze pentsa fiatu? Egen ikustu dela, urten pelikula simpatiko ineteko pentsa fiaten da. Jo, bai, Nik ikusteko gogoa daukat. bai, baina... Bere txikitasunean, Baina izan behar baina, ez da, simpatikoa ben, ez duzu barreiten hola, ez da komedia tonto horretako bat. Komedia tonto bat izatea. Ah, bai. Uste, laruta mar minutu. Laruta mar minutu. Perfecto. Brutaliz bezala, ez? Bai. Eta bueno, eta hor joku bat planteau balda ja adintxo bat edakun ondako. Eta da pelikula horretan, abergeten da momentu baten, dirtidan zineko emakumezko aktore aberraz bakin duzuen zein jan. Zenik titulotan ikusi berrokin eben. Ez que ez dut ikusi pelikulia. Zein dirtidan zinu arrialpe. Dirty Dancing Baby. Ez dutela ikusi, baina pelikulia, ordan ezin dut esan agertzen da. Ba, ikusi bale maus argazkixak eta hor dauz protagonista danak zedia sortzi. Ez dut, ikusi duten bakarri zen da posterra. Iritsiko da. Zinema honen jarriko dugu, bai. Bueno, oso ondo. Ingo aurrera. Bai, mesedez. Vale. Ez, baina txoin, hor daukan datu bat, barkatu. Baina, zela deitzen da bestia, zuzendarixa, pelikulakoan. Ez. Jesse Eisenberg. Berakin behar bere papela zera baten. Eta pelikulia ekoizten dau, Emma Stone eta Jesse Eisenberg egon zelako bere garaixan, Zombieland izeneko pelikula baten. Emma Stone ikitzen da, bai, Emma Stone da ekoizlia. Ez nik izen. Eta kontua da, kiran kalkine momentu baten gure bela pelikulia izteia, o esen gura ikia. Torren Emma Stonek esan atzan, venga, kiran. Eta Oscar bat irabazia. Eta Oscar bat irabazia. Ba, hoxe. Eta hola, eske... Eta gure kasuan, gure interneten danean, gure neonkoka aireportuan. Nik izati Manol idiar, eta zine Manol, podcast bat, eta torriken. Iko aurrera. Taldeko emakumezko aktorerik onena. Zoe saldaina. Bueno, hau nik usto munduan akusteke bela irabaziko bela. Bai, baina hor ikusten dabe, ze garrantzia haukan horren atzean dauen... Karo. Publizistak egiten da bien lana, eta... Baina, uste igual bera zala aktore principala pelikulakoa. Igual. Netflixe kampaina prestatu ebenian, karo, hor kokatzen familizara protagonistak, eta bakoitzak aukera gehiago kitxeko irabazi du ez. Carla Sofia Gascon aukeratu eben aktore principala izateko, perfectamente izan alzan, zoe saldaina, nire ustez. Baina, aukera gehiago daku, hola salketzen du, bisak irabazteko. Danala, nik ez sekula ulertuko, ze akatza dan, zuk ikin duzu, baina milioiak eta milioiak gastatzeko kanpaina bat, eta ez duzu behitzen lehenko, Andra hori dela dinamita, bai. Zura gertura hau eta harrak ikin dagoela estanda, hori bat, eta bitare garrantzua hauen zerbait da, ostras, hartu bere, Twittereko zerrendia esan, emakumia, eta ikin duzu garbikitatxo bat, eta aldikitatzu dana, ze danok dakau kaka hor gordetan unbaiten, baina ez da egiten da, bueno, erabateko edo bestekoa. Danok sartu duan kia, eta gainera uste dut. Eunda berroi karakteretan, botaldozuna... Bi urteko gauzak dira, Ez, baina igual, ez dakit, baina izango dut, igual gertau jatzu zerbait, eta momentu batean ite zu komentaixo bat, ez dana zuzena, baina igual ulertu leikela... A ber, lagun artean danok esan ditugu gauzak, ez zinjenak esan ikusten momentu eten obestian, eta zinjenak esan, baina konstinte gara lagun artean dala. Ez toula erabiltzen plataforma bat milioika pertsonak irakurriko dagoena, Ez, igual bota duzunean, sakatzun 6 jarraitzaile, detzinean inor, eta katzu jota ahaztuta. Eta bapatian, ez dakit, 20 urte geru hau, bapatian batek hartze ditu, eta daukatzu, ez dakit, zenbat mila jarraitzaile, azten dia atzera bota den, eta lau. Baina ez dut diala, ez diala, ez 6 jarraitzaile, eta ez dala indala 20 urte. Ez que bindala 2 urte. Ez bindala 2 urteko kontua da. Bueno, gauzia Netflixeko publizistak danak, onbeko lieskela momentu honetan, lanbiden, hilaran, bata bestean atzetik. Bai. Nere ustez. Eta gero bera ben, nik itxesabenean elkarrizketak telebistan eta hola, bibero txarran bat esostan adibidez, eian desobrada. Baina hori askotan, nabaritzea, estatu batuarrak eta Europarra dianean, zuk estatu batuar bat jartotzazu prentzaurreko batian, eta mote duen jokua, erantzunak, zela akixen jokatzen, zela ez dakizer, gogoan daukat, eta tondokisa bada, baina Meryl Streep etorri zabenean Donostiara, momentu hortan Obama eta Dick Cheney artean zeon bakarrea presidenziala. Eta orduan, alako batean geldetu zen, bueno, eta Obamak ez bau irabazten da? Eta berak argi, ez, Obamak ez bau irabazten, nik estatu bat kutzikot, eta akaso Donosti izan like
hiri polit bat hemen bizitzeko. Sekula ez da etorriko. Baina esatezu hori, eta bapatian bertan gauzen, 800 pertsonak ingoen. Ai, de Meryl. Bueno, es que justo pera bada, hola. Bai, baina ez, zer doziko dau, txominenan pixu bat. Txomin da pixua esaldi berdinean oso ofensiua pentsein, xate? Baina ez dan pizon gisa. Pixutzar bat. Baina gero, jarretxuko borretan Carla Sofia Gaskoren inguruan. Bueno, gero ja... Carla Sofia, gainera beste filma sinatuta zaukan. Ez dakiu zer gertatuan markin, Eta are geixau, eta hau nik bai ez dakitela, kastin etxerako orduan, Carla Sofiakin batera, eta oin ez, zuek bakarrik ikusten dozue, zuek bakarrik ikusten dozue badakit, Saber Ganar eta Cifras y Letras. Baina, Telecincon kolaboratzaileetan da bien Amor Romeira P egon zan zerrenda hortan, eta bialdu zaitun bideuak. Bai? Bai. Uf. Gumi ilusa ikusten dugu. Ez que ikusi, 13 nominazio ikusitxuan, eta azkenean, Vale. Ontsi izan duzkuego eta 5 minutu. Bueno, ikusten dugu, ondeo, Orduan, faltexako zuzendari horrena. Sean Baker esandako moduan, Oscarren historian ziar, pelikula bakar batengatik, Oscar geixen irabazi dituen pertsona. Bueno, a ver, baina onjala gutxi arte, zuzendai batek ezen zauen ez da izen bakateko izotan ben izena jarri, Eta batzuta ditze zauen azan, ez izenak apuntau, eta batzuk ja ez zegoenak zian, eta, baina lakoak gertatzen zian, baina kasu ondan ja hori kendu daubiela, eta ez da gizeatik, ja, egotea aukatzula 6-8 markateko izotan, berak irabazi dau, nik uste pelikulia ondo dau, baina... Ez que, ahaztu ingo jaku. Ziur nau, ahaztu ingo jakula. Eta gogoen ukikula, zinik irabazi zauen. Eta ukikula geixau, Emilia Pérez bat buruan, edo The Brutalist bat, edo Konklabe bea, ze igual... Konklabe que spoilerrak inditu hemendik gutxiak gertoko antzera. Izan da justo taimine superona barkatu, Konklabena. Igual pillintxoa behan dutxo ibili. Ez que, karo, bueno. Behan dutxo ez, kasuntan, larriko aurrera ibili. Bueno, bueno, edo Jorge Davillor bizitza jausten, Bueno, hoxe, zuzendari orduan, ondo, ez da gize jarri genioan, baina... A ber, utzi behitzen, dano jarri geuen. Sean Baker, baina... De brutalistekoa. Brady. Bai, ez que Almar Billoiekin egin zeban pelikula de brutaliste, Nik flipa gutxien dutela, Baina horbe gonda polemikia. Diru oso gutxi da, olako pelikula bat itxeko. Anora bezei milioi. Baina ze erabilit jain jau. Bueno, bai, dilogo batzutan adimen artifiziala. Bueno. Eta, klaro, gauzia da, Adrian Brodyk irabazi dabe, aktore honena, baina ez que ungaro zitzen duenean berba, adimen artifiziala erabili badabe, bueno. Iritsiko da, eta hori iritsiko da teukienetara, eta adimen artifiziala, eta spoiler hortan ez ez da gauza artifizialik, eta ez adimenik orduan, hemen ez da borrako. Guga naturalak. Hori da. Eta adimena, Opoko. Baina, bueno. Oskarrekin lotuta badau beste kontu bat, eta da, karo, zu izendatua zaien momentuan, pues ya sorionak zuri. Oparitzen dutzu, gauza pila bat opeiaretzen dutzu. Nik negar pilo bat. Negar? Negar, momentuan, imaginau. Baina izendatu zabilako, mungotzen oparixen gati. Ez izendapena gaitxik txorri. Izendapena gaitxik, Ez que nik ez dakiz zengo neban. Azteko goizeko seirak dian, hilo ongo nintzen. Zeko goizeko seirak, izendapena eguerdiko iruritan izaten da. Baina... Bueno, baina ni hemen ongo nintzen ere txian lasai. Bai, kao, eta hola nominauko zaue Oskarretarako. Baina zu egongo zinen, bueno, ez dakit. Ni ongo nintzen hemen arrasaten, lasai, nire gauzak egiten. Dituta, ze mato paridia, zu gordakotzu baita. Txoine, a ber, guazen behiratzera. Bueno, eske... Zian lau gaba ez dakiz hoteletan. Bueno, baina eske zeren opari desberdinak. Marken arabera. Bai, marken arabera, bakoitzak otar bat badau 26.000 eurotan balorauta dauena, eta hor kremak daoz, tratamenduak, eta nik grazitzen dutena da, ze esposu Oskarra irabazten, Voltau biosu dana. Oskarra, bai, nik orduan nik nominazioekin konponduko nitzake. Kentzen dutzu etxominen pixua. Zerriken daue? Liposuccinio bat oparitzen zuen. Ja, bueno, a ver. Baina ez da izango la Corporación Dermostética, nos izango Tokion batian. A ver, nik... Baina berzeran hori, The Substance, ya está. Hori da. Bueno, barkatu, baina beste premixo bat zan, Illuminati xetara afiliatzia. Barkatu, ze da hori. Ose da, padel laikeko klub bat, ose daike.
Ez da normala hori, ez? Baina horretako malixo dau. Ez dakit, Maldibetan lau gaba, Sri Lankako retiro baten ez dakit zer, marihuania beba dau, ez da? Bai, bueno, marihuania ez, baina ez da segura lipozu zinua, baina lau gaba Maldibeda. Barkatuta. Araño fan lau egun eoteko? Baneri me encantaría. Izen duzu lipozezuia, zoiaz Maldibetara, erretzen duzu marihuania, eta gero zoiaz iluminatea. Ez da marihuania, da kremak ekanabizakin da, eh? Ez da txakurrandako? Estatu batuetan legala dalako, Zer? Txakurrandako zerbait beba dau? Ez, hori ez dut ikusi. Baina dugu marka ezberdinak itxen da. Bai, horren txakurrak irabazi dau geixo, bera paino. Baina oparixak beste leku batzutan begoten dia, feroz sarixetan esaterako, eta guk zela dakun, hemen, feroz sarixetan pertsona garrantzitsua dana, ekarrin josku, ez da, Manol? Ez, baina ez dia sarixak, dia, pelikula edo telesairi hortaz gogoratzeko, memoten dutzuen alako... Bueno, baina zer. Hau ekarri dozu gero banatzeko, ez da? Noski, ez. Bai, gure lau ikuslien artian zeusketatzeko. Ez gure artian. Bueno, bai. Manon lineko galdera bat. Zela doia, zela itxen duzue, zela nominatzen duzu. Bueno, mira, bueno. Vale, eixen dena da... Eixen dena da, egendak babestuako plataforma dakau, Beoferoz deitzen dena, eta Beoferoz hortan, urte hortan, egondian pelikula danak eta telesail gehienak karga egiten dira. Egisa da batzuk esan dela ez, Movistarrek edo esan da, guk lehenengo bi atalak emongo ditugu, eta hurrengoa gura bozu, ordan jubiako zu Movistarreko plataformia. Baina orokorrian danak egoten dira. Eta orduan, kriston zerrenda luzia dau, eta itxen duzuna da, noixian ben, ikusi, bat ikusi, beste bat ikusi, gero badaolako chat bat, eta chat hortan jendeak esan do, ikusi zazu hau, nire guztau jat, eta bueno, gero kontenuki biau, bertan gauzen 200 pikuak normalian, gutxienez zinemaldi batera do joten galela, orduan, espostosun ikusi donozien igual Valladolid edo Malagan ikusten dozu, edo kontrara, orduan, bueno, gauza batzuk, edo txokolan batzuk ja indiak arte dituzu. Vale. Eta orduan egiten duzuna da, hasieran libria za, erabat libria, eta orduan zuk sakatzo duzu filmomena, eta gertzen dira, zerrenda hortan dauzenak eta ez dauzenak danako soik. Nik itxotena da, joateraz apuntatzen, kentzen, honi bai, honi ez, gero egisa da, badauela zerbait, film txiki honi, komeni jako izendapen bat eukitzia, edo jako komeni. Hori dana petatzen dozu, edo ez da izaten... Komeni ez merezingo dau, adibidez, gauza horrek komenta utzen dia. Kedar lagunak badia, hori ba. A ber, zein izan da zure porria, urtengua? Goguan, baina aurten oso txartu bilinaz. Pelikulak? Empate ukiduzu pelikula honian. Pelikula honenan erabakitzeko empate ukiduzu. Ez, gainerak hau. Zinek irabazi dau? Aziren dakatzu bost aukeratzia. Pero zetakoak ez dakit. Zinek irabazi dau. Aziren dakatzu bost bat aukeratzia, edo baukatzu batzuk aukeratzia, gero ja bakarra aukeratu biozu. Bakar hortan, ja bost izendatuen artian, zailagoa da, nik itutena batzutan, pelikula guztut ikusi, orduan berriro, eta gero gisa da, urtero, nire etxera iristen dian banatzaileak, galdetzen dela, zeka, askotan izaten da, zinik bialtzatzu eta HBO-ak, zinik bialtzatzu eta... Zein Manol Gallego. Netflix, Gallego ez da inor. Nik arretxuten men, opari batzuk gogoratzeko. Ontxe doka gogoa jakitzeko zinik irabazi da ben. Behitu. La hija pelikulia, Donostian orkestu zan, eta orduan Betuza Morlan diskotxo bat gau. Vinilo bat, jaztiela ikusten. Egisa esaten motzu, ez dut jarrek, ez dut kadizkoik, orduan ez. Gainera Betuza Morlak jala gain da, bukaten du bere, bai, aurten. Oso ondo. Hor bat. Adibidez. La Reina Roja, hau oso entzuna izan zan, bere unibertsu ulertzeko liburu bada. Ekarri eta purua danetik, gero batzutan eukiten dau, txokolatin jabe jazote jugu, bai, horren zuzen darixia ez da zela, Koldo Serra ez da Bilbokoa. Bai. Getxo tarra da. Bueno. Bueno, hemen hau, Juan Gómez Juradon epiloguakin. Gero karri otola etxera hola makinutxo bat iken, daukate Valenciagan luma bat. Abaitu. Podcast ontan sobera da guaina. Valenciagan abaliz bakarrik. Bueno, ez da luma, da bolígrafo bat, ez? Baina ez da ikusiko, baina majartan dau, Cristóbal Valenciaga hor dakatu. Abaitu, bai. Bai, ez ikutu neria da. Bueno, ikusten daura nik pillo bat gustau jaten eri Cristóbal Valenciaga, dalako placer visual totalmente, da pasaba eta konklabe, eske konklabe que igual pasaba baten simetria, koloria, pasaba da konklabe etzan egon hain zuzen de hortara izendatuta. Eta honekin hau gustoko jatzue, zea de Javiak. Bueno, kamisita hau bai, Veneno, oso ondo. Veneno. Beratzian, ez da tal, ja. Danadala, nik Javiei
Ni Javi gogorazi behar dutzat, Iban Lepe Donostin pixu badakolako. nik Javiei esan gura dutzat, zinema Javi. kritikari xantai ez da lau. Normalian, Igual euren talia bada, de Bai, igual eurena bai. sartzen dia hor, baina kara. Bai, baina gu ez ga crossfiteruak. Eta ja, ez? Bai, karri hotena hori da, korreko itxu gauza gehiago, Hombre, espera, no me regalo gehiago, Manol? Hombre, beak esan dugu lagura maldi bat. Gabi Sorremen, afiliatzen, Illuminati Ja, baina, a ber, Eta 5.000 ez dakiz zer. lehenengo eta garesti behin. hau. Nik bozkatzeko kerio gabe, nik ez dut zerri irabazten. Baina ez da ordaintzen SB. Kuota bat ordaintzen Ah, da. ba, hori, gainera. Kuota bat ordaintzen da, bai. Eta gero, imitatzen zuen jutera... Bai. Joe, baitu zuen. Eta hotela eta dana edori zuen. Hotela eta viaje ordainduta egoten da. Joe, Hauten Pontevedran, da urren gurtia be Pontevedran. bai? Baina urten ez zara egon. Ba, urren urtean Ez da gombidatu eta joan, ez da ingo joan. podcastan, baitu zuen ondo. Bueno. Ja, baina nik dakidan arte, txoine, gonbidapena dau, baten dako, zuk etzai ezer? Bueno, Ez beren gara dago zaletua. kanpoan geratuko. Vale. Arte bederraino ez. Zu etxetik. Ai, pasa, zu. sindikalistak bezala, marizko jatera. Bueno. Bai, jazta. Bai, nik uste dut, garrantzitsua dela ulertzea zetako dian zarixak, torreza jona... Ui, ba, dago hor peligroso, Bueno, batukot. A ber, zapatu batien ere bizitzia. Zerbegura eta bizitzen dugu. Esan gotena da. Premisuak sortzen dienerako, dala, pelikulak berriro kartelera bueltatzeko, Bai? anor ez da bueltauko. Bai. bueltauko da. Bai. Gainera, hori izan Bai, semineixoa. Semineixoa nagoza sinema honen Egizan Espainian adibidez oso harrera pobrioki dauela. Anorak esan gure, ez da la fan, jenti ez da fan ikustera, eta txarretan Seminarixo etorri estrella zan usan, jendia, eta... flipau izan urte zen da, bueno, Ordu eta flipau? Ah, ez da flipau? flipau da, de pentsatzen zebelako espektatiba zeuken hemen, eta... Ba, hori ez da flipau? Generación Z, horrekin da. Ah, vale. Eta guzega? Milenialak. Ez dakit banik, sartzezaten horre. Eta nire iz generazion zeta. Zuze zara. Ni uste milenialak izela. Pera bergarakoa gaine. Bueno, uste, ya... Bergarakoak beti, jaiotzen senyorak dira. Nik emendik Bueno, besarka bat zelako emango lotzea. notzan ez tekila zeinan emakume hau, baina Diane Warren gogorra izan bida, 16 aldiz fatia horra, eta 16an galtzia. Eta betu zen batu Bueno, eta Glenn Close? Bueno, sortzi. Imaginau zen batu Ja, baina Glenn Close daule lehenko filan, beti azkenengo aldizan gainazoen ja Oskarrez jantzitxa, zetako? Bueno, baina... A ber, jantzitxa saltzitxa, Ibazol, bai, esango zu, Demi Moorrek ez irabaztiak gauza bat ona dako, eta da, datozen urtietan, igual irabaziko dauela oin arte, benetan merezuen baten batek eta ez dauenak irabazi. Eta gabitz berbetan Jim Carrey, Glenn Close, Michelle Pfeiffer, Annette Bening, honek danak Jim dauzela... Carrey esan dau. Bai. Barkatu. Bai, igual momentu oin da, bai, ja está. Barkatu, el show de... Bueno, bai. Truman showa. Voy a Chumin Show. A ver. A ver, izango da, antxer esan duzula hori, ez? Jim Carrey zuek ikusi duzu, Bai, ikusi dugu. Bai. Bueno, eta dos tontos muy tontos, eta, bueno, dauka filmografia bat, zora garritxa. Dauka dokumental bat, ez dakit Netflixen dagon. Dala sartu zenien papel baten, zelzan, humorista baten, eta gero, bueno, gontza. Manon de Bon. Jim Carrey ibilbidia, eta Demi baina Moorrena... Izan da pili bat, hola, baina badauz beste batzu merezi honek. Ralph Fiennes. Hau da, Leonardo Adibidez. DiCaprio berriz. Zein? Leonardo DiCaprio Stewie. berriz. Azpitituluak. Bueno, nik uste... Stewie. Stewie, da gure Stewie. Gaurkoa. Aizelako penia, ez? Y spoiler bat engotzau, ez? Hilebete barromengo gala. Bueno, Polizatiak hau? Ez dakit dakigu. Ni bai, eurak iguales. Bueno, hoxe. Hala, urrengo arte. Bueno, Agur. Agur.